Jakes, luze eta zabal mintza gintezke etxaien judelkeriaz, beraien mendeko itxuaz, eta inbeste urtetan bahiturik izan ostean, baldintzapean kalera ateratzen utzi izanaz, libre baina preso. Beraien gogotoa guk zurekiko dugun maitasunaren parekoa dela jakin dezatela. Baina norain dela egun batzuk utzi gintuzunez, azken hitz hauek zuzendu nahi dizkizugu. Herri hau maitatzen zenuen, hainbeste nun bohokaren gogojenean murgildu zinela, konpromiso osoa erakutsiz. Ilunean herria argitu zenuen. Bide hori hartzea ez da erraza, baitakizu kasuriko berenean kartzelan bukatuko duzula. Hala ere aurrera ekin zenion, eta gutxienez 12 urtez etxaiei egurra eman zenien, eta nola. Iritsi zen momentu gogor hori, eta 32 urtez bahiturik atxiki zintuzten. Urte luze horietan zehar duintasun eredu izan zira, eta makurtu gabe segitu duzu zure printzipioekin tinko. 3 urte besterik ez dituzu pasakalean, eta zu ezagutzeko ohorea izan dugu. Sekulako indarra transmititu zenigun, eta argi ikusi genuen, duintasun hitzak zure izena daramal. Baina dakizun bezala, hau guztia ezen posible izanen zure bidelagunaren tinkotasuna eta gogortasuna gabe. 32 urte luze egiten dira laurmen artean, baina nor izan dituzu beti zure izarrak, fidel eta konprometituak. Oztopo guztien gainetik, distantziaren gainetik, represionen gainetik, irrifarre eta besarkadak eskaintzen utzi gabe. Gogorra da zu bezalako pertsona oso bat altzea. Herriak faltan botako zaitu, baina seguru gaude, bilakatu zaren izar horrek herri honen askatasuna lortzeko bultzada emanen digula. Zin egiten dugu zure bojoka bururaino eramanen dugula. Maite zaitugu Jakes, agur eta ohore.